Nik oraingoan neurri eta geometriarekin lotuta erakutsiko dizuedan baliabidea digitala da, interaktiboa da, eta dago lotuta azalerarekin. Niri oso erabilgarria egin zait azalera kontzeptua askotan zaila delako ulertzen, kontzeptua bera azaltzeko, baina batez ere modu bisual eta argi batean erakusteko azaleraren formulak nola eta zergatik ateratzen diren, ez? Eta nola erraztu azaleraren kalkuloa modu manipulagarritik modu abstraktora salto eginda. Baliabide hauek GeoGebra web orritik atera ditut. GeoGebra web orri honetan hainbat eta hainbat baliabide daude, hemen dago sailkapena matematikarekin lotutakoak denak, eta egia da erderaz daudela gehienak, baina horietatik asko oso modu bisualean daudela diseinatuak, eta orduan erabilgarriak direla edozein hizkuntzatan egonda ere. Orduan, erakutsiko izan lehenengo baliabide hau, laukizuzenaren irudiarekin kalkulatzen du azalera, eta 3 pausotan desglosatzen du nola laukizuzen baten azalera kalkulatu. Lehenengoa da, modu manipulagarrian egingo genukeena, hau da, kasu honetan zentimetro karratuko neurridun laukitxoetan banatuta, eta gero hortik, kalkulatu egiten du, kasu honetan gehituta, karratutxoak, baina gero hortik saltoa egiten du, biderketa bezala planteatzera, eta ja hemen, azkenengoan, egiten du formula letrekin planteatu. Hau litzake agian laukizuzena modurik errexena azaleraren kontzeptua azaltzeko, baina, eta agian arbela arruntean klarionarekin erraz-marraztu dezakegun azalpena litzateke, baina gerora GeoGebra honetan ematen du aukera ere beste irudi geometrikoen azalerak nola kalkulatzen diren azaltzeko tresna. Orduan, kasu honetan edez, triangeluaren azalera kalkulatzeko hemen agertzen zaigu formula eskumaldean eta triangelu konkretu honen neurriekin formula hori garatuta zenbateko azalera lukeen, triangeluak aldatu ditzazkegu, hau da, triangeluen neurriak aldatu ditzazkegu, bai altuerarekin jolastuz, edo oinarriarekin jolastuz, eta interesgarriena da hemen botoi berde honi sakatuta gertatzen dena. Eta da, triangelua bera egiten duela zatitu eta laukizuzenera eraman, gero laukizuzen hontatik kalkulatzeko azalera zenbaden. Eta orduan, hemen ematen digu zergatia altuera zatibi zergatik egiten denaz. Eta, hau agian ulertzeko zaila da eta irudiz arbela arruntean marrasteko ere bai, baina baliabide honekin oso modu bisualean ikusi daiteke. Eta are konplexuago zirkulu baten azalera nola eta zergatik formula hori jarraituta kalkulatzen den erakutsi nahiko bagenu, hemen botoi berdeari sakatuta ere bai, oso modu bisualean erakusten zaie zergatik kalkulatzen den bezala, ez? Formula hau jarraituta esango dugu. Orduan, beste hainbat irudi geometrikoekin ere badaude, holako simulazioak, baina niri 3 hauek erakustea okorritu zait, iruditzen zaidalako oso bisual eta erabilgarriak direla. Espero dut gustatuko edo erabilgarri izango zaizuela.